Erremu egunien kurutze gizekin egiten zan moduen. Bai. Lepokade hartute gero, soluen zapatu ostira santu egunien, lanumba santu egunien urbedinketu eta zu eruen, da pasku egunien, araz eruten gendu zen egurren, ilue. Zer da, ilue? Ilue, ziketute, ja hil dauen egurre, amamagio pitiban gertaute. Bai. Da, araz, zuek elzan egizpien, da, zue hartu, eruen etxera. Da, pasku egunien, araz zuein. Bai. Da, urbedinketua, kurutze gizek, pasku eguneko, larun basantuko urbedinketua, zuntzi baten eruen, da, araz, kurutzi esartu zoruen, txeten ziren, zelan da, egur espeziala da, hartako zebakarrik erabiltzen dana. Ereinotza edo. Ez, nada. Gero, gainetik irintziakon ereinontza eta erremue. Bueltan, tapaute, baina horren kurutzek izan. Bai. Da, makine zuritu, zuotxo batein, janek kurutzi egin araz, da, gero, pasku azpien, soluetan epintzen ziren, da, urbedinketuaz bedinketute. Kurutzien, eruntze zatitxo bat, beste erramo zatitxo bat, eta araz, udaz bedinketu soluek bedinketzeko.